Betarrok bigarren mailako ikasleak gara eta oso pozik gaude irratian lehenengo aldiz parte hartzeagatik. Aste honetan saio politak eskaintzen saiatuko gara. Espero dugu zuen gustukoak izatea. Gaur zuekin mikrofonoan June, Azalea, Chloe, Sei, Eder eta Joel gaituzue. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Gaurko datak 2025ko maiatzaren 19 da, astelena da. Gaur horren inguruan eguraldia, urtebetetzeak, jantokiko menua eta pertsonei ezkutuaren pista. Oso saio polita izango da. Disfrutatu! Ilargia, urtzipakean ikurtagia, astronauta. Jakin nahi duzuen nolako eguraldia izango dugun gaur? Adi entzun gaurko eguraldia hodeitsua izango da. Flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, daian bengo zarrauta. Orain Ibai Betarren urtebetetzeak Ander Dominguezen urtebetetzea da, zorionak. Zorionak, zure urtebetetzean zorionak, eta urte askotarako zorionak. Belarritik tiratzean zorionak, eta musu bat zuretzako zorionak. Koetearen ordez, nahi du igo gailua, hau da hau astronauta. Orain jantokiko menua esango dizuegu. Lehenengo platera, kalabaza eta sonario krema. Bigarren platera, patata, tortilla, etxerrarekin. Postra fruta honegin! Hau kantailua, astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Saioa apur bat animatzeko txisteak ere botako dizkizuegu. Oso barregarriak dira. Ume bat bere amarekin parkean dago. Kakagura da eta amak errepidera joateko esaten dio. Bertan dagoelarik kamioi bat bozina jo du. Pipi, umeak dio, bai, zu pipi eta nik karkarka. Ilargia, urtzipakean ikurtagia, astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Orain ingleseko abestia jarriko dizuegu. Hello, Ibai, this is on Anderson. On Ander, in front of behind, next to between. On Ander, in front of behind, next to between. Nahi eskutua jolasa egingo dugu. Anima zaitezte eta zorte ona izan. Gogoratu ostiralean erantzunak. Jasotzera joango gara. Anima zaitezte eta parte hartu. Pertsonai eskutaren lehenengo pista izango dizuegu. Animali bat da. Izango dugu. Animali bat da. Hori ez da eguzkia, daian bengo zarrauta. Gure gaurko irrati saioa bukatu da. Zuen gustukoa izatea espero dugu eta orain gure abestia. Hasi bai beti eta kalera, hasi kaletik eta ibai bera, martxa jarri da. Legeria, euskaraz gure bizitza. Agur Ibai Betarrok eta bihar arte!